Gaurkoan Podemos aldugu alderditik Kilen Karroza Armendariz dugu kongresurako hautagaia. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker. Bai, hor ditugu hauteskundeak, gero eta hurbilago. Bai, 28an daukagu oso aukera polita, jendeen boterea berreskuratzeko eta hor gabiltzala egiten. Bai, programa edo promesak egiteko, baina ere atzera begiratzeko ez eta ebaluaketa egiteko. Bai, oso legislatura arraro izan da, Rajoy Moncloatik bota genuen, mozioa oso momentu polita izan zen, zeren korrupzioa atera genuen instituzioetatik, eta alde horretatik oso legislatura polita. Bai, asko gertatu da denbora laburrean 4 urteak askotarako ematen dute. Besteak beste, eskuinak ere indarra hartu egin du. Bai, eta beldurra ematen du. Beste mendekuetara bidali nahi gaituzte, eta, tinko egon behar gara geure bizitza eta geure gorputzak, geure bizitzak batez ere gidatzeko berriro. Eskuin-muturrekoak guztiok dakigu zer esaten ari dira eta beldurgarria da, baina ez gara konformatu behar. Nik uste dugu beste bizi moduak daudela eta gauzak egiteko beste moduak daudela eta mahai gainean jarriko ditugu. Zuen alderdiari dagokionez, bere taldearen barne aldaketak egon dira. Bai, esaten zu estatu mailan, hemen? Bai, bietan. Bai, oso alderdi gaztea gara, eta, hain denbora gutxian gauza pilo bat gertatu dira. Akatsak egin ditugu, eta esan behar dugu, beldur gabe, baina ez gara konfunditu ze aldean gauden. Gu jendearen alde gaude, eta ez gara konfundituko. Jendeari agian ere botoa ematerakoan pentsatu dezake, agian ezakit, beraien artean akordioetara llegatzeko, adibidez Nafarroari dagokionez, adibidez horrek agian zalantzak sorrarazi dezake, nolako ikuspuntua daukazue edo nola ikusten duzue etorkizuna? Nik uste dut Nafarroan oso adibide hona eman dugu. Oso baikorra izan da legislatura, zeren ezberdinen artean oso gauz baikorrak egin ditugu. Pasaren egunean, Mikel Builekin nenbilen hitz egiten, nola lortu ditu komplementuak hemen Nafarroan pensioetarako, eta oso gauz baikorrak. Eta haize berria nabaritzen da Nafarroan daukagun haize berria. Hainbertze urte UPN-erekin oso garai ilunak izan dira. Eta nik uste jendea nabaritu indu. Ze haize berriak eta, geure bizi moduak pixkatxo bat aldatu ingira. Gehiago nahi dugu, noski baietz, baina uste nabaritzen dela. Bai, legislatura edo gobernuaren aldaketa izan da azkenengo hau eta zuek lauko horren parte izan zarete. Bai, bultzatu dugu, ez gaude gobernuan, dakizuenez, baina oso ahorro gaude egin dugun lanaren gatik. Arazoak izan ditugu, baita ere, baina, lana ona izan da nire ustez eta oso kontentu gaude. Programan, luzea da. Bai, oso. Ez dut dena irakurri oraindik, baina bai. Adibidez, asko komentatu da, orain dela gutxi, Pablo Iglesiasek esandako hedabide askok bankuen menpean daudela. Bai, guztiok dakigu. Bankuak eta enpresa gutxi batzuk jendea baina botere gehiago daukate. Eta nabaritzen da eguneroko politikan. Orain, momentu hontan, bankuak dute 60.000 milioiko zorra guztiekin. Hori harrigarria da. Eta inork ez du eskatzen berreskuratzea hori. Guk eskatzen dugu dirua mikrokreditoekin, jendeari, eta erderaz esaten den bezala, quien paga manda. Eta agintzen duena izan behar da jendea.
Eta orduan horrekin zuek bukatu nahi duzue. Bai, goitik bera. Hauteskundetako kanpainak bankuak ezin dute ordaindu, beste partiduak kriston zorrak dituzte bankuekin, eta gero politika egiterakoan nabaritzen da, norka agintzen du. Orduan, alde horretatik guk horrekin bukatu nahi dugu, baita ere komunikabideetan hori bukatu behar da. Bere eskuak atera behar dira komunikabideetatik. Horrezegatik ez duzula ikusten telebistan normalean horrelako berriak. Nola zelako zorra daukate gurekin. Edo hipoteketako impuestoarena. Hau harrigarria da demokrazia batean. Hori, 60.000 euro erreskatatu egin dira eta nola bideratuko zenukete zuek? Impuestoen bitartez. 10% impuestoa bankuei dena berreskuratu arte. Bestela, nik ez dut inoiz ikusi banku bat zor bat barkatzen. Jendeak ez du hori ulertzen. Orduan, impuestoen bitartez, itzuli behar dute, jaso dutena. Eta zuen proposamena da, jubilatuen pentsioentzat, ez? Bai. Eskola publikoak? Bai. Konstituzioan finkatu IPC-ko igoera, zeren bizitza igotzen baldin bada, pentsioak baita ere, eskubide bat da, konstituzioan dago, guk oso kezkatuta gaude konstituzioarekin, zeren erabiltzen dute bat besteari botatzeko burura, baina ez dute irakurtzen. Ez da beraiek ere konstituzionalistak, bere buruari deitzen dute konstituzionalistak, baina ez dute konstituzioa irakurtzen. Eta pentsioak eta sozial babesa eta dena konstituzioan dago. Eta konstituzioari buruz hitz egin nahi dugu, eta nola erabiltzen dugu babesteko jendea. Orduan, hori, pentsiodunak, jubilatuen pentsioak 10 urtetan hori da irakurri egin dudana. Zuen proposamena da, diru hori erabili ahal daitekela 10 urtetan zehar, jubilatuen pentsiodunen kopuru handi bat asetzeko. Bai, Europako Milioi erdia. Bakartu? Milioi erdia. Zer, ziren. Bai, kopuru handi bat azkenean horretara bideratutak. 10 urtetan zehar? Bai. Guk egin behar duguna da, Europaetako erakundeak esaten dutena. Momentu hontan, igoera berehala izan behar da, zeren pentsiodun erdiak ez dute jasotzen ez da 600 euro, eta berehala jartzea 1.080 euroko pentsio minimoa. Alde horretatik, hau ezin dugu gehiagon hau gabe. Bai, gehiago luzatu. Bai. Eta diruaren kudeaketaren arira, soldata minimoaren igoera proposatzen duzue. Bai, hau asko borrokatu genuen, oso negoziazio latza izan zen, Sánchezekin, eta 900 eurotara igo genuen, baina esan beharra dago, PSOEk Ciudadanosekin batera joaten baldin bada, edo gobernu bat egiten baldin badu, gogoratu behar dugu zer egin zuten. 1% igoera proposatzen ari ziren, hau lotxagarria da, jendea ezin du bizi 700 euroekin, eta lortu genuen 900, eta uste jendea ikusten ari dela hilabetero bere nominetan, baina 1.200 eurotara gutxienez igo behar da berehala. Berehala zeren, guztiok eta guztien bat balio den bizitza, eta horrelako soldatekin ezin da. Bai, ordaindu beharreko gauza bat alokairuak dira, eta horietan ere badaukazue zer esan. Bai, merkatua kontrolatu egin behar da. Eroa da, dagoen modua. Erakundeak erraten dutena da, ezin duzula gastatu ehuneko 50, baino gehiago zure soldatatik ezin duzu erabili
portzentai bat, eta erabiltzen ari gara ia erdia. Eta hiri batzutan nik, daramat 3 urte Madrilen, erokeri bat da. Horrelako prezioak ezin dira ordaindu. Orduan, bueno, badaukagu etxe bizitza ez da lujo bat, da eskubide bat, eta konstituzioan dago. Eta konstituzionalistak noizbait irakurri behar du konstituzioan jartzen dena. Eta izatea etxe bizitza duin bat, eskubide bat da. Eta hutsik gabe daudenak, bankuek blokeatu egiten dituztela azkenean prezio horrekin jokatzeko salatzen duzue. Bai, momentu honetan, Espainiako inmobiliaria handiena da Blackstone fondo buitrea. Milaka etxe bizitzak ditu, merkatua kontrolatzen du, eta hori onartu ezina. Hau da, zuk ezin duzu, ez dakit, 20 almazen baten jarri prezioa igotzeko. Etxe bizitza eskubide bat bezala ezin duzu horrela erabili, ez da. Esan dugu hori ustutak dauden etxe bizitzei dagokienez, eta hutsik gelditzen ari diren beste espazio batzuk dira herriak, eta horren kontra ere azaldu egin zarete. Bai. Bueno, herri baten bizitzeko oinarrizko zerbitzuak izan behar dituzu. Bai osasun etxea, bai eskola, bai zerbitzu sozialak, bai errepide duin bat, bai internete. Bai, zerbitzu publiko minimoak. Minimoak, bertzela jendea ez da geratuko eta ez da joango. Milaka profesionalak igual joango nahiko luke joatea lan egitera herri batera, baina horrelako internetekin ezin dute. Herrietan, lan egiteko orain behar duzu interneta, behar duzu errepideak, behar duzu mediku bat, behar duzu banku bat, eta horrelako gauzak garantizatu egin behar dira herrietan. Eta bueno, hainbeste dirua gastatzen baldin bada, eta kizen bat gauzetan, tab edo horrelako gauzetan ezin duzu erabili errepideak hobetzeko, tren sozial eta duin bat izateko. Eta patxetea, bai, hori beste gai bat da. Eta, bueno, jasangarritasunaren alde egiten duzuela argi utzi duzue, horrekin ere zerikusia daukalako. Zehazki zer pentsatzen duzue HT-ari buruz? Bueno, guztion dirua sakratua da. Hainbeste dirua gastatzea daukagun problemekin, ezin da ez da ulertu. Guk badaukagu beste alternatibak, bigarren bia, hiloa, denbora berdina izango dela, baina ez duzu hainbeste dirua gastatu behar. Eta nik ez dakit zergatik daukate hainbeste enpeño horrekin beste alderdiak, baina guk ezin dugu ulertu. Jende gehiena erabiltzen du beste motako trenak, 2 milioi pertsonak erabiltzen ditu tren arruntak egunero, eta oso jende gutxi erabiltzen du AVE, eta erabiltzen dutenak AVE eta bertzeak, proporzio horretan, pentsatu behar duzu nola sartzen duzu dirua. Eta uste dut, TAB kostatuko du Nafarroan 4.000 milioi euro. Hau harrigarria da, ditugun arazoekin hori ulertu ezina da. Bai, eta horrek ere azkenean eragina dauka herrien huts egite horrekin, ez? Dena kontzentratzen da hiriburuetan. Bai. Tab da, joateko Iruñetik Madrilera. Eta erdian dagoena ahaztuta geratzen da. Baina hori ez da, herrietan ikusiko dute TAB pasatzen, baina larriena da gastatzen ari dugun dirua, ez dugula gastatzen errepidetan, osasun zentrotan, pensiotan, eta hainbeste dirua benetan refleksio bat merezi du. Bai, lehentasunak daudela. Bai, gauden egoeran, pentsioak dauden moduan, paro laguntzak dauden moduan, emakumeen egoera dagoen moduan. Bueno, hain egoera larria daukagunez,
nik uste dut, refleksio txiki bat, txiki edo handia egin behar dugu, bai Nafarroan eta bai estatu mailan. Bai, generoari dagokionez izen aldatu duzue. Unidas Podemos esaten duzu, bai, egin beharra. Guk uste dugu, martxoaren 8an Espainia berri bat ikusi zen. Oso Espainia polita, eta ja iriganera ezin gara itzuli. Gauzak aldatzen ari dira, Espainia mailan, naiz eta eskuin muturrekoak kontran jarri, hau aldatu inda betirako. Eta, itzultzen lehengo politikak, eta horrelako azpiegiturak hainbeste dirua gastatzen duzunean, hor ez duzu gastatzen babes soziala, paron, eta dira emakumeak arduratzen ari direnak zaintza hauetaz. Eta orduan, horrelako obrak, ze nolako lotura daukaten generoko desoreka horrekin, baita ere aztertu behar dugu. Jasangarritasuna aipatu egin dugu, 2040 urterako bakarrik, kutsadura eragiten duten ibilgailuen desagerpena prometitu egin duzue. Bai, plan bat daukagu horretarako, zeren, denborarik ez dagolako. Transizio hori egin behar da, kombustible fosilak edo, ez dakit nola esaten da oso ongi, baina agortu baino lehen. Transizio hori denbora behar du? Denbora behar du eta berehala jarri behar da martxan. Eta gainera, ekonomia bultzatzeko horrelako horizontea izan behar dugu, horizonte berdea edo. Bertzela izango dugu beste motako estatua. Ezin dugu hainbeste porlan erabiltzen, ezin dugu hainbeste kutsatzen, ezin dugu hainbeste gauzak egiten, eta geure modelo produktiboa edo aldatzeko plan bat jarri behar da mai gainean berehala, zeren planeta ez du denborarik. Zuen proposamena energia berriztagarriak. Bai, berehala eta aldugun bezen pronto. Programa ikusten denez puntu asko ukitzen ditu. Ez dakit zerbait nabarmendu beharrekoa zen, zenolako aurrik ikuspenak dituzue datozen hauteskunde hauetarako? Guk lehenik eta behin eztabaidatu nahi dugu beste alderdiekin konstituzioari buruz. Aber ze proposatzen dute, jendeak aukera dezala, aukera honena. Guk uste dugu jendea ez dela bat ere tuntuna eta ikusten ari da nun dagoen bakoitza. Orduan, 28rako baikor. Mila esker gurekin egon izanagatik, Miguel, eta hurrengora arte. Mila esker.